Eusko ikaskuntza, jakitez. Eusko ikaskuntzak kongresua antolatu du datorren udazkenerako. Kongresua antolamendu molde ezaguna du Eusko ikaskuntzak. Funtsean kongresu batetik sortu zen erakunde hori bera. Eta gero 90 urtetan zehar 16 egin ditu eta honako hau datorren udazkenerako prestatzen ari direna 17. kongresua izanen da. Betireta aurrez esatekoa da egiteko moduan ere berritzaile izatea nahi lukete antolatzaileek. Udazkeneko kongresu horretarako izena enuntziadoa gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Beraz, hor kontzeptu aberatsa ikus liteke hor aurrerapena, progresoa, iraunkorra, berritzailea. Udaberrian egonik ere, oraindik udazkenen etorriko zaigun kultur gertakizunari begira jarri gara hemen kultur arloan. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturaren divulgazioa egin nahi duen saioa eta irrati aldizkaria da kultur arloa. Honako honetan Eusko ikaskuntzak berak ematen digu gaia eta interes gunea. Beraz, kultur arloan Eusko ikaskuntzaren datorren udazkenerako kongresua. Gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Solaskide Jose Mari Rodríguez Ibabe, senior researcher, eta buru belarri, antolaketa lanetan sartuta antolaketa konplejua. Izan ere, kongresuak hildota ari asko eskatzen baititu, bai ikerketa eta divulgazioa, informazio bidali jaso, eta logistika ere, eta horretan sartuta dabil. Baina kontzeptuari eutxiz, gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Berritu beharrak beti ekartzen du halako ikuspegi kritiko bat. Gizarte aurrerapena edota progresotzat hartzen ote da, benetan halako izena berezi ez duenik. Hauxe galdera Jose Mari Rodríguez Ibabe. Arrazoi da zuen horri batean, ez? Nik esango dizuke, Europa mailan gutxienez ez, eta estatu batuetan eta anglosajoi herriak hor barne baita ere, normalean hori berrikuntza aurrerapena horrekin gabiltza egunero jotak ez. Eta pentsa ezazu kongreso honen gaia izan antolatzen krisia hasi aurretik. Hau ja dator joan den urtetik. Orduan, aurrerapena esaten dugunean zer esan nahi dugu eta nola neurtzen da aurrerapen hori. Posible da gure gizartearen zati bat aurrera joatea ekonomikoki, sozialki, kulturalki eta gizartearen beste zatitxo bat atzean hastea bidean. Orduan hori dena kontuan hartu behar dugu. Esaten baldin badugu aurreragoa zela, gizarte moderno batean gaudela, nik esango nuke gizarte osoa, kopuru osoa edo ia osoa lortu beharko nuke hori aurrera eramatea. Orduan, ikusita arazo hori eta batzutan aurrerapen hori edo progresoren zatitxo partzialak bakarrik aztertzen ditugula, Eusko ikaskuntza saiatzen ari da kongreso honen bitartez, progreso hori gure gizartean ia esango nizuke, orokorrean edo ikuspuntu askotik batera begiratzea. Hori da helburua. Planteamendu handia eta interdisciplinarra dela oso nabaria da kasu honetan. Baina gehiago ere bada, hau noski Eusko ikaskuntzak antolatuta, baina hemen gaia, nola esango genuke, ez da espezifikoki euskal, baizik gai universal bada. Bai, hala da. Eusko ikaskuntza izenarekin, ez, batzuek pentsatzen dute, gaudela bakarrik sartuta, oso euskal kulturarekin erlazionatuta dauden gaietan, ez, eta hori ez da horrela aspaldiko partez. Eusko ikaskuntzari zer interesatzen zaio, noski euskal gizartea, baina euskal gizartea ez da bakarrik kulturaren zatitxo bat, edo natura, edo geografia, beste egunean batek esaten zuen bezala Eusko ikaskuntzan bertan, baduela bihazte, uki genuen batzar orokorrean ez, pertsonak ere osatzen dute Euskal Herria. Eta, pertsonei kezkatzen zaiena eta interesatzen zaiena Eusko ikaskuntzaren gai nagusi bat izan daiteke.
Eta hori behar badan gehiago islatzen da kongresu honetan. Baina aurreko kongresuetan ere, adibidez esango izuke, aurrekoan duela 4 urte antolatuta izenburua garapen iraunkorra zen. 97an informazioaren gizartea. Hau da, oso gai nik esango nuke modernoak, eta alde hortatik, Europan edo zein tokian interesgarriak izan ditezken gaiak, zalantzarik gabe. Eta, bestaldetik ere planteamendua bera, kongresua, formula bada, eta eusko ikaskuntzak tradizioz erabili izan duena, ez hori bakarrik, eusko ikaskuntza berare kongresu baten ume edo emaitza izatzen, bere sorreran, baina, kongresua izanik ere, eta hor ere, planteamendu berritzaileak ere, eman omen litzezke ez dakit nola, esan edut hor izketaldi eta maixuek emaniko ez gainera bestelako formulak ere debaterakoak eta planteatzen ari zaetela. Bai, hori da. Kongresu izango da azaroaren bukaeran Gasteizen, hor Europa aretoan areto edo gune horretan badaude toki desberdinak eta aukera ematen du kongreso nik esango nuke berezi samarra antolatzeko modukoa. Hasi ginenean batzordean hau antolatu nahian lehenengo eskema zen betikoa, ez? Fama handiko pertsona batzuk inbitatu, hitzaldiak eman, eta gero ponentzia, ahozko ponentziak eta berbare baita posterrak. Eta baten bat beraz izan naizue, baina da kongreso normala. Eta berrikuntza aipatzen malin badugu, zeratik ez hasi kongreso bertan berrikuntzak egiten. Eta aukerak ireki, bakoitzak nahi duen edo nahi dituen tresnak erabili bere ideiak eta bere planteamentoak aurkezteko eta eztabaidatzeko. Eta ez hori bakarrik baizik eta ez egin ponentzia bat eta batek hitz egin eta besteak entzun, baizik eta eztabaidak sortu. Orduan, hortik etorri ziren mailenguruak, mintegiak, erakusketak, liburu aurkezpenak, azken ikerketa emaitzen aurkezpenak ere, hau da, oso gauza irekia izango da. Eta hori ere, niretzak gutxienez, ni ohituta nago ohiko kongresuetan parte hartzen, beretan erakargarri egin zait. Antolamendu handi eta zer egina badukazula hor, somatzen ari gara, hori klaro dago, jendia ere konprometituta eta badaukazu ere, bentsatu sorta bat hori badakit. Baina, berriz ere gai edo kontzeptu zentralera itzultzeko modurik bagote dugun. Esan duzu noski, progreso horretatik bazter eskulituta gelditzen direla, gelditzeko arriskua bakarrik ez gelditzen direla kolektibo eta sektore batzuk eta progresoa bera, ez da, progresoa batzuk diote, euskaraz aurrerapen, atzerapen ere izan ditzezkela progreso edo regreso ere batzutan, ez da, progresoari asimilatuta badaudela berez egiazki aurrerapen ez diren elementu eta kontzeptu batzuk, olakoak ere badirela, ez? Hor, lastre batzuk liraktekenak edo eta egiazki progreso ez direnak. Zer dago horri buruz? Bueno, lehen biziko galdean nik uste hori da zer ulertzen dugun progreso bezala, ez? Zer arloan, adibidez, ez dakit zientzia eta teknikan edo zientzia eta teknologian berehala azten dira zen, zenbat patente, zenbat enpresa berri sortu diren, zenbat goi mailako teknologiako gune berria sortu ditugun alako, eta hori neurtzen duzu, eta parametro batzu daude. Osasun arloa balin bagoaz, behar bada baten batek esango du, bizitza itxaropena noraino iristen ari da, eta batzuk esan du, duela 10 urteekin konparatuta, orain, gure batez bestekoa 2-3 urte gehiago da. Baina beste batek esan dezake aizu, baina azken 10 urteetan zeke bizitza kalitate dakagu. Galdera bat. Beste galdera, ospitalea guazenean zenbat denbora etxoin behar dugu, eta bar. Edo hori egiten dugunean, ahaztu egin zaizkigu gaixotasun arraroak, eta gaixotasun arraro horiei, eta badakagu kopurua gure gizartean, ez dugu haiekin ezer egiten, eta bar. Hau da, bapatean konturatzen zera, arlo bakoitzen parametro batzuk erabiltzen ditugula esateko aurreagoa zela, baina berbera parametro horiek garai batean ondo zeunden, baina definitu beharko genituzke. Egokia dira horiek, beste berri batzuk behar ditugu, benetan esateko gure gizartea bere osotasunean aurra dijoala. Edo hezkuntza arloan, adibidez hezkuntzan, badakigu hor
pisako dokumentoa eta nosbenka esaten digute, batxiergo arloan edo lanbide heziketan edo ez dakizan suspenso eta beste herriarekiko konpatuta. Baina gero beste aldetik esaten digute hezkuntza saiatik. Ez, gure kalitate parametroak inoiz baino beagoak dira. Hau da, dena ondo egiten nahi gara, ziurazki ez. Beti pausu bat ematen desunean kontuatzen zera beste bat faltatzen segula edo beste bat osatu behar dugula. Eta nik uste kongresua hori egiten nahi duela, ez? Dena ireki eta mai gaia jarri eta aztertu. Ahi nahi ikusten hor bizikalitatea, ez da, progresoa bizikalitateari lotua, bintzate puska batean bai, ez dakit, egoera, zer sozioekonomiko eta, kultural eta gainerakoi. Hor parametro kontzeptua eta adierazle indikadore kontzeptua ere. Hor zer kuestionatu beharra aldira, ez? Bizikalidade baino gehiago bizikantidadea da. Kantitatea baita, eta nik gutxienez kongresua sortzen edo ideiak mai gainean hasi zirenean jartzen planteamendu bat zen, gaur egun erabiltzen diren parametroak ez dira guztiz berdinak, munduaren toki desberdinetan, toki batzutan parametron bat erabiltzen da, bestetan beste bat, Europan edo onuk beste batzuk proposatzen ditu, hemen batzuk egokia dira, ez dira egokiak, handik ekarri behar dugu edo kopiatu behar dugu beste parametron bat, edo gure gizartari egokitu behar ditugu kanpoan erabiltzen diren parametroak eta ez kopiatu zuzenean kanpotik, hau da, halako galdeak ingo nituzkenik, Azto egin zait edo behar bada aipatzea baita ere kongresuan 9 ardatz nagusi daudela. Kontuan hartu da dugu Euskal Ikaskuntza elkarte bezala nahiko heterogeneoa da, anitza, ez dugu arlo zehatz batean lan egiten bakarrik, 15 sail desberdina daude eta hori ere islatzen da kongresuan bertan, ez? Aipatu dugu bizikalitatea, badakagun medikuntza osasuna saila zuek askuntzen eta hor oso sartuta dago, baina genero sistema ere da beste arlo bat, gizarte solidarioa, hau da, guk egin, baina nola egin, eta gu ez gaude isolatuta mundu honetan, ezin dugu beste gizarteak edo bigarren, hirugarren mailako gizartea zapaldu. Gizarte tentsioa, hau kontuan hartu zenean, esan bakarrik ikuspuntu ekonomikoa, ekonomikoki edo sozialki krisia dela eta, tentsioa gero eta handiagoa izan daiteke, baita ere dakagun indarkeria puntua, indarkeria politikoa edo, eta horre batzuek nahi dute hori ere aztertu, eta esan, gizarte honetan tentsioa dago, hori argi dago, bai tentsio hori erabilizakegu gure onerako, eta egongo dira puntu onak eta interesgarriak, eta nola aprobetxatu gizarte aurrera emateko. Justizia, gero hor dazkagun tresnak gizarte mailan tresna pluralak edo pluralak ez nik esango dituzke administrazioan erabili nola pertsona gertuago jarri administrazioaren ikuspuntutik eta eta baita ere hau dena irekita dago, hau da, ardatzak hor abian jarri dira, deialdia eginda, baina deialdia itxi gabe dago, hilabetonen bukaeran itxiko da, eta horren oraindikan jasotzen ari dira ponentziak eta proposamenak. Oraindikan zer bide hartuko duen kongresua eta zer indarra, naiz eta hemen 9 ardatza nagusi jarri, behar bada gero jendearen partizipazioaren ondorioz, ardatz batzuk askoz indartsuagoak azalduko dira beste batzu baino. Eta hor ja, parte hartzeko konpromisoa hartu duen jendea, zer da hemen Euskal Herrikoa gehiena, unibertsitateko jendea? Saiatu egin gera denetakoa eta ez kanpoko jendea baita ere ekartzen eta pixkat espezialistak. Horren adibidez, esango dizut, berrikuntza arloan Flora Bernard, guztionari balio handiago ematea Adela Cortina, hau da, Valentziako katedradun bat, bizi kalitatea Carlos Romero Casanova, gizarte tentsioa Michael Bartzansky, hau da, militante israeldar bat, oso sartuta, hango arazoak eta palestinen eskubideak, palestinaren eta bar, Virginia Makeira D'Angelo genero sisteman, Madrilgo Unibertsitate Autonomoko katedraduna, hemendikan gizarte memoria Andu Lertxundi idazlea, hau da, denetakoa, eta beste bat orain Kristina Kuri, Kanadakoa, horregat esate dizut, eta ziurazki gauza batzuk oraindikan guztiz finkatu gabe daudela,
Hauek izango ziren ponentzia inbitatuak edo saiatu izan gera arlo bakoitzean, ardatz hori bakoitzean espezialista pisudun bat ekartzea, horrek nik esango nuke jardunaldi irekitzea, eta gero askatasuna eman ponentziak mainguruak eta mintegiak ukitzeko, ez? Hoi da pizka bat erabidegun eskema. Gizarte aurrerapena, zer den da zer ez den eta nola neurtu edo zein adierazle kontutan hartu. Gizarte aurrerapenak iraunkorra izan behar du, kontzeptuak aldiz berritu behar dira. Udazkenean etorriko da Eusko Ikaskuntzaren kongresua, baina gaur hurbildu nahi izan dugu Jose Mari Rodríguez Iba berekin mintzatuz. Itzuliko gara, zalantzarik ez da, uda ondotik gai honetara. Hemen bertan eginen dugu Euskal Herria irratiaren kultur arloan. Eusko Ikaskuntza, jakitez.